Hombre, gauza honenan ikuste dut hori, ez? Nik ezautu dutena da lagun asko indotela eta azkenien da balen komentatxuna da ba, tipo droga bat eta azkenien hor mundu horretan sartute ba azkenien dana da onda, ez? Ba, arbitruari errespetatu lagunari dana emon eta danokin gustora egotia. Eta txarrena? Zuzte txarra hondi badauka? Hombre, txarrena... Izen alda igual familiako handako, ez? Baina norbera handako nik uste txarrena, ba, hori, ba, lezinua izen alda, baina, bueno, suerte, nik uste suerte eukiotela, eta eukio lezio asko eta fuertia, baina, bueno, hainbeste urtetan jolastute, ba, nik uste testala izen holan un kaos. Beste batzuk igual itxi, alda, itxi dabe jolasten, ba, horregatik, ez? Lezinuen aldeti. Jokatu ez un partidu berezina, edo nena, edo gaukazu partidu bat berezik egoratzen? Berezie bari, igual hor munduko kopan fazia igoteko lehenengo, eta gero ba hori Ego Afrikan kontrako hori partidu jolaztia Murray Filen da inbeste jentekin eta zelan jolaztu gendun be bai, ba igual hori oroitzapen polit bat. Ikusi ez un kontrariko nena? Jokatu ez un jokariko nena? Honena ezberdina ez, ba, bueno, eukin eban aukera hor zazpiko rubian ba, lomun kontra jolaztia ez, ez neban euki denbora askori bera iplaketako, baina, bueno, ba, epauka horretan bera zan honen eta ikua. Zer da rubia, Oskar Astarloarentzat? Ba, bizitza ez, azkenien urte askotan hor sartute, itxio dana ba, rubira jolazteko, juteko, laguntzeko, ikasteko eta erakusteko, eta... Ah, bueno, azkenien bizitzako parte handi bat. Eta errugbitik kanpo ahogazu zaletasun? Bueno, ez da, zaletasun da, no, bueno, ba, lana egiten dutena mendian ba, guztetan eta ez, aizkora edo motoserra edo hortik ibiltze edo mendi bueltak, ez dut eukiten denbora askori, baina bai, mendian asuntuko dan apur bat. Jendeak ezautzen zaitu, kalea? Bai, hombre, rugby arloan dauzenak eta, bai, ez, gero, hombre, on ja urte asko diez, ba hori mundialetik beste, ontsanik hemen eskolan da beste, da, bueno, igual Elorrioko jentie zain beste, baina, bai, kanpoti, bai. Badaukazu, beldurrek, zerbaitek batizu beldurra? Bueno, beldurra eguntasunerako, ez, azkenien goizi altzau da ber, bidiak egon goizien, ez, ba, bueno, ez. Igual bizitzari, ez, azkenien lehen ba esen du neuki holan hori, ba, bueno, ja, azkenien 45 urtekin ja ikusten dozu, igual hor, elmugara zauzela heltzen da hori, igual, apur bat, ez, ba, bueno, zelan gaztiekin egoten arrode haute hori taldien bestie, ba, bari, ez, apur bat ez dut pentsetan, momentu handiko lako gauzetan. Bizitzeko leku bat? Bueno, bizitzeko leku bat, ba, Menelorrian guztu nahu, baina, bueno, Don Ibanen edo Baionan be, ba, urte batzuk egin dugu zen, da leku oso polita, ez? Ez que benga, baukazu ametxik betetzeke? Baukazu ametxeren bat betetzeke? Bueno, ez teko tolan, ez naz oso... Deko lurra, oza, hanka lurran ipinite eta ez teko tolan ametxik, ez? Baina, bueno, zeo zer polita etorten bada eta... Da zaiatu talde batekin edo Euskal Herriko talde bate formau da egotia hor goian erakusten entrenetan obesti edo bain sortuta be, ba nahiko izango zen, be ba, amez polita izango zen.